Ribera eta Zorrozaurreko plangintzari buruz eman zitzaigun informazio berri guzti hori, ez? Eta bueno, apur bat horren inguruan aurreneko balorazio bat egin nahi dugu, egia da oraindik ez dugula informazio guztia aztertzeko denborarik izan, baina daukaguna eta ikusi duguna ikusita, ba, ondorio batzuk atera ditugu, ez? Atera dugu lenda biziko ondorioa izan da, prozesu hau hasi izanetik 6 urte pasa badira ere, ez dela, gure ustez ez da aldaketa nabarmenik eman hasierako proiektu horretatik, ez? Hainbat elementutan ikusi dugu ez dela aldaketa nabarmenik eman. Alde batetik, parte hartzeari dagokionez, 2010. Urtean ebazpen judizial hori egon zenetik ez dugu ikusten parte hartzea bermatzeari begira plangintza eraginkor bat dagoenik. Momentu honetan esan digute baiet, zerbait egingo dutela, baina prozesua aurrera dihoa eta eremu honetan ez dago inungo plangintza eraginkorrik. Ez dakigu bizilagunen iritzia jasotzeko, bizilagunen eskubide horiek bermatzeko, zer den abiatuko dutena, zer den egingo dutena, eta batez ere kezkatzen gaituena da jarraitzen dutela apur bat metodologia berdinarekin, ez? Bizilagunei lan guztia emanda, eginda, ematen diete, eta soilik azkenean elementu txikietan edukiko dute iritzia emateko aukera, eta ez funtsezko elementuetan, ez? Dela etxe bizitzen kopurua edo beste hainbat kontu. Orduan, horretan ikusten dugu ez dela aldaketa nabarmenik eman. Beste alde batetik, etxe bizitzako puruari dagokionez, 5.473 kopuruko etxe bizitza izan da atxo helarazi zitzaiguna. Kopuru hau ez da behin-behinekoa, ez da behin-betikoa, hobeto esan da, oraindik aldaketak eman daitezke eta orduan oraindik etxe bizitza gehiago eraikitzeko aukera egon badago, ez? Etxe bizitza tamainaren arabera aldatuko delako kopuru hori. Guretzako, harrigarria iruditzen zaiguna da, krisi orokor baten gauden einean, eta batez ere jakinda, krisi orokor horren jatorria izan dela apur bat, mota honetako neurri gabeko etxebizitzen eraikuntza, harrigarria iruditzen zaiguna da, udal honetatik eredu horren aldeko apustua egiten jarraitzearena, ez? Eredu honen apustu egiten dute batez ere eredu honek finantziatuko duelako azkenean operazio guztia eta guretzako hori kezkagarria da, ez? Harrigarria baita ere. Ikusi dugu krisi honetan ikusten ari garelako plangintza hauek eta neurigabeko eraikuntza honek porrot egin duela eta hala ere udal honek horren aldeko apustu egiten jarraitzen du. Oraindik harrigarriagoa iruditzen zaigu aurrez aurre daukagulako Deustuko distritoan 1900 etxe bizitza utz daudela, ez? Ordan hori ikusita ez dugu ulertzen neurrigabeko eraikuntza hau eta batez ere ikusita baita ere Deustuko distritoaren populazioak ez duela gorakadarik sufritu. Gero baita ere aipatzen da 5.473 etxe bizitza hoietatik 150 izango direla babestuak. Eta guri iruditzen zaigu datu horrek trampa badaukala, zergaitik. Egia delako babes maila bat badaukala, baina babes ofizialeko etxe bizitzak soilik 125eko kopuruarenak izango direla, eta ez 150. Beste 125 hori etxe bizitza tasatuak dira, eta hor, babes maila askoz bajuagoa da, eta hori prezioan ikusiko dute etxe bizitza horiek erostera doazen pertsonak, ez? Guk, hau, hauteskunde kanpainan eta orain ere proposamen berdina egiten jarraitzen dugu. Soilik 3000 edo gehienez 3000 etxe bizitza eraikitzarena eremu horretan. 3000 etxe bizitza horietatik 160 babestuak izatearena eta alokairuzko erregimen batean eta ez salerosketako erregimenean, ez? Hauek hainbat datu aipatu ditugu, ez? Atzo helarazi zitzaizkigunak, baina guk batez ere egiten dugun hausnarketa da zeri erantzuten dion Deustuko Ribera edo Zorrozaurreko proiektu honek, ez? Benetan, erantzuten dion auzo batek edo bizilagun batzuek daukaten beharrei erantzuten dien, edo erantzuten dien interes pribatu eta spekulatzaile batzuei, eta hori da guri eskatzen gaituena. Bildu, gure udaltaldea ez dago Deustuko Ribera eta Zorrozaurre birgaitzearen kontra. Ez dago, pentsatzen dugulako beharrezkoa dela.
Eta aratago joango gara, pentsatzen dugu, bertan bizi diren, betidanik bizi diren bizilagunak alboratuak izan dituela udaletxe honek urtetan zehar, eta gainera orain, bere auzoa berriztatzera doa zenean, ez dute beraien iritzia entzun nahi, ez? Orduan, azpimarratzarenek gu ez gaudela hor birgaitzen lan bat egitaren aurka, baina bai, birgaitze honek eramaten dituen lerro nagusien aurka. Gero bestalde batetik, zer dakigu eremu guzti honetan egingo diren ekipamenduei buruz? Momentu honetan, soilik daukagu ekipamendu pribatuen gaineko informazioa. Badakigu, eta batez ere izen handiekin jantzi direlako datu horiek, ez? Idon, IMQ edo BBK bezalako enpresa handiek hor parte hartza izango dutela eta hor ekipamendu batzuk egingo dituztela, baina zer dakigu ekipamendu publikoi buruz? Ez errez. Jakin behar duguna da, eta oso nabarmena dena da, 5.000 bizitza egonda, 15.000 pertsonaz osatutako auzo berri batez ari garela, eta batez ere Miribillako aurrekaria izan da, pentsatzen dugu ere ekipamenduen inguruko informazio gehiago beharrezkoa dela. Eta batez ere berriro ez gertatzearena Miribillan gertatutakoa. Hau da, etxebizitzak egin bai, hor, enpresa pribatuak eta tekin pribatuak lortu bai, baina gero eskolari gabeko eta beste zerbitzu batzuri gabeko auzoak edukitzarena, ez? Guretzako gai honi segituan hartu behar saio. Eta gero baita ere, aipatzarena, atzoko aurkezpenan ere, etengabe referentzia egin zitzaiola interbentzio guzti honi, zorrozaurreko interbentzioa bezala, ez? Lehen da biziko aldarrikepenetako bat bizilagunen partetik izan zen izenarena. Hau da, beraiek mantendu nahi zutela, beraien jatorria eta izena Deustuko Ribera zorrozaurre izatearena. Bueno, ba, eremu horretan oraindik ere berdin jarraitzen dugu. Interbentzio guzti hau, zorrozaurreko interbentzio bezala esagutzen dugu, eta badirudi udal gobernu honek ez daukala aldatzeko inungo asmorik, ez? Hau apur bat, zorrozaurreko interbentzioari buruz. Eta gero, atzoko udal plangintzerako aholku batzordeari buruz, ba, aipatzearena alde batetik guk bildu hor bi ordezkari dituela, eta lehendabiziko bileran helarazi genuela gure kritika iruditzen zaigulako udal batzorde honek duen izaera ez duela bermatzen partaidetza, gizarte eragile eta auzo elkarteen partaidetza, batez ere iruditzen zaigulako bertan eztabaidatzen diren gaiak eta hartu daitezkeen neurriak erabaki horrak izan beharko zirela, ezta momentu honetan soilik aholkutarako edo eremu kontsultibo bat da. Orduan guk gure kritika helarazi genuen, iruditzen segulako zen eremu hoietan ere aurrera pausuak ematen joan bar garela, eta ez dugula beldurrik eduki behar jendeari bere iritzia galdetu eta gero iritzi hori errespetatzeko. Eta gero bestalde batetik bigarren kritika bat ere helarazi genion batzorde honen presidenteari, hirigintza saioko zinegotzia dena, eta izan zen guretzako errespetu falta bat izan zela Zorrozaurreko plangintzaren informazio guztia lehendabizi prentzara edo prentzari aurkestea batzorde honi baino, ez? Egia da, dinamika hori osoikoa dela udaletxe honetan, gu udal talde moduan ere normalean prentzatik enteratzen gara udal gobernu honek egingo dituen gauzei buruz, lehendabizi prentza eta gero ja helarazten zaizkigu, ez? Orduan, baina iruditzen zaigu batzorde honetan eragile sozialak eta auzo elkarteak egonda oraindik errespetu falta handiagoa dela, ez? Eta bigarren kritika hori ere atzo helarazi genion zinegotziari.